turbine horrek dauka erdian zulo bat edo lauki bat, lauki hortan sartzen da ardatza. Ardatza egurrezkoa da, lauki da ardatza. Gehien baten aretsa izaten da, gogorra dalako. Da, karo, bueltak emoten deusenean turbiniak, ardatza epe bueltak emoten dauz. Da, bueltak horrek eroan behar ditu ganeko arriri. Ze erroteak, hori da errotapea, hori da uraren lekua. Baina hori movimintue jasoten da goiko pisu batera, goiko solairu batera. Da hor solairu horretan dago benetako errotea. Hau da, harri bi dira. Harri bi borobilak. Bata da ganeko harria, eta bestea da azpiko harria. Azpiko harria geldigote da. Baina horregatik, horrek ardatzorrek, zerateko atrabesatzeko beko harrian, azpiko harria, hartzen dau burrinezko zati bat. Horre dituko espatea. Espatea hori lotzen da goiko harrian, museria deritzon engranaje bategaz. Museria hori zilekaz lotu da. Da horrela,